Posamena, minek, bizipenak, oitxurek, kilimak, sasoi bateko bermiotarrek apaizuek legaten zaurien moduen ondo ini, gauza bakotza beran lekoen epatzorik egizitzeko eta urteten dozkune bermioren muin eta arratzadan hizkuntzi da. Dize, amaitzuten daniko, txapie bizotzan albotik eduku. Bai euskerie, bizotzien eta batez be, esparratan okitzen segiduko. Hauri da atolakon guri tokaten dauzkune. Hau da, artie. Hori da, artie, eta bane. Ay, dice,